Ados, arratsaldeon, bai? Bueno, ongi etorri Donostia Sustainability Forumek antolatutako saio honetara. Badakizue, foro hau EHUko udako ikastaroen baitan sortutakoa dela, larrialdi klimatikoari eta biodibertsitateen galerari erantzuteko duen konpromisoaren erakusle. Azpimarratzekoak dira proiektu honen disiplinartekotasuna eta baita ikuspegi bioetikoa ere eta gaurko saioan hori oso agerian geldituko da gainera. Bueno, ni neu Ana Galarragai eztara naiz, Eluyar Zientzia Komunikatzailea eta gaurkoa gidatzeko orea eta plazerra daukat, gozada dalako hemen egotea eta gainera oso gertukoa dut gaurko protagonista eta gaia ere benetan interesatzen zait. Manu Soto da protagonista eta gaia zetazeoen lehorreratzeak eta dordoken ibilbideak Bizkaiko golkoan. Horda, mila esker gurekin egoteagatik, Manu, eta pixkat aurkeztuko dizuet zein dan batzuk ondo ezagutzen dezuen arren. Manu Soto, biologia zelularreko katedraduna da eta EHUko Plentziako itsas estazioko zuzendaritzan egonda hasieratik. Hasieran zuzendari orde gisa eta aurten zuzendari 2012tik beraz, orduan sortu baitzen. EHUko ingurumen toksikologiako biologia zelularra ikerketa taldeko kidea ere bada. 130 artikulu zientifiko baino gehiago argitaratu dituela, seguru gehiago diala. Bai. Eta 11 doktoretza tesi ere zuzendu ditu. Kutsatzaileen efektuaren biomarkatzailea garatu eta aztertu ditu uretako eta lehorreko organismoetan, metalak, nanomaterialak, mikroplastikoak, antibiotikoak denetik, eta Euskal Herriko lehorreratutako zetazeoen sarearen arduraduna da. Gainera, zientzia zabaltzeko jarduera askotan parte hartu du, lekuko naiz, horren lekuko naiz, eta gainera gaur ere horretan arituko da, eta justu lotuta, lehen esan dugun gaiarekin ez da, zetazeoen sarearen arduradun gisa. Euskadiko lehorreratze sare hori, berako esplikatuko digo hobeto, baina 23 urte daramatza martxan, aurrena Anbarrek zeraman, gobernuzkanpoko erakunde batek, eta 2022tik Plentziako itsasestazioaren eskutik. Orduan egiten duten lanari buruzko azalpen xeak emango dizkigu guentxe bertan, txalo bat eta eskerrik asko zurea da hitza. Eskerrik asko, gonbidapenagatik eta oso gustora nago hemen, ezagun batzuk ikusten ditut, eta saiatuko naiz, aurkezten pixkat, Denis eta Bion artean egin dugun aurkezpena, ez? Saiatu nintzen izenburu bat ola erakargarria, zetazioa dira berez erakargarriak, beraiek, eta dortokak ere. Eta saiatuko naiz kontatzen, zer egiten dugun, eta gure gomendioak, lehorreratze evento bat ikusten dugunean gure ondartzetan, zer egin behar dugun, edo beto esan da, zer ez dugun egin behar. Gero ikusiko dozue. Lehenengo gauza da, jakitea, zer dan lehorreratze evento bat. Guztiok ikusi ditugu prensan edo irudietan, izurde bat horre ondartzan, edo amildegietan, edo arroken tartean, eta hori da hilda dagoenean, da lehorreratze bat. Baina baita ere da, hiltzear dagoenean, edo ezindanean uretara bueltatu hori da ere lehorreratze bat. Gauza da, desberdina dela, eta edozein kasutan bietatik informazio oso baliogarria ataratzen dugu biologok. Guretzako ezinbesteko materiala da, aztertzeko, gero aipatuko dut 1000 aldiz, ingurumenaren osasuna. Animalia hauek mugitzen dira pila bat, eta daude esposatuta uretan dauden kutsatzaile guztietara. Kutsatzaile horiek gure bitartez heltzen dira. Lehen egon gara komentatzen, justu katxalote pigme hori, edo enanoa, edo denalakoa, azarautzen lehorreratu zen aurreko gunean, astelen hortan bertan egin dugu nekropsia bat. Albaitari bat egin, guk biologok ezin dugu egin nekropsia legez. Eta orduan jakiteko zein dan heriotzaren arrazoia, beti ministeritzak kontratatzen du albaitari bat. Eta berak zabaldu zuen urdaia, gero azalduko dute. Baina hor plastikoz beteta zegoen. Animalia plastikoz beteta zegoen, eta plastikoa da jatorri antropogenikoa. Gurea dala. Horrek pentsarazi egin behar digu, horrek segiten dugun gure portaerakin eta segiten dugun gure zaborrekin, ez? Hori da, mehatxuak jakin ditzakegu, aztertu ditzakegu, horrelako lehorreratze eventuak aztertzerakoan.
Bueno, Anak aipatu du, Euskadiko lehorreratze sarea daramatza hori, hasi izan 98an, eta Anbarrek hartu zuen ardura hori, eta hainbat urtetan egon ziren beraiek voluntarismo osoarekin egiten, eta gu 2013 hasi ginen beraiekin kolaboratzen eta laguntza emoten, batez ere, materiala eta inkluso usten tokia gure zentruan nekropsiak egin ahal izateko, erabiltzea bisturiak eta kutxilloak erabili beharrean, eta ziurtatzeko laginen kalidadea. Guretzako importantea da, alik eta kalidade altuen laginak eukitzea, ondorengo azterketak egiteko. Ze azterketa motak egitetu, gero aipatuko dizuet. Parasitoak aztertu edo kutsadura aztertu. Hainbat gauza aztertu ditzakegu, laginak ondo baldin badaude, muestrak ondo baldin badaude. Hor norra ziginen ja elkarrekin lanean, eta ja justu 2022 ministeritzatik eta proiektu horiek etorri zirela COVID-en ostean, transizio ekologikoko ministeritzak eta proposatu zuen estatu osoko sareak profesionalizatzea eta emotea impulso bat. Horrezatik, atara zituzten konbokatoria batzuk eta ikerkuntz proiektu bezala tratatzen da hau. Eta ordutik ona, gaude lanean horretan, eta, saietzen alik eta hoberen egiten, bai? Batez ere, helburu desberdina daude. Zientzia eta legaltasuna da gauza bat. Zientzia importantea da guretzako, zientzialere gaudelako. Batez ere, hori izan dakoa, laginak hartu, aztertu, gorde, ipini lagin guzti horiek ez guretzako bakarri. Gu dakagu banku bat, dirua ez dago, banku horretan. Banku horretan daude laginak. Guk gure, lanetan lortzen ditugun laginak gorde egiten ditugu. Adibidez, biblioteka da bezala, eta edonork, liburu bat nahi duenean eskatzen du biblioteka batetara. Berlingo biblioteka batetara, edo Madrilgo biblioteka batetara. Kasu honetan ere, gure liburuak dira laginak. Eta orduan, Suediako lagunak edo Alemaniako lagunak eskatu ditzakete laginak beraien ikerketa proiektuak aurrera eramateko. Eta horrezaketi daukagu laginak gordeta. Eta oso baldintz honetan. Gero, gobernuek beti behar dute araudia. Eta Europatik dator araudi hori. Eta Espainiako gobernuak ere bete behar du. Eta por transkripzion edo extrapolazion, Euskadiko gobernuak ere bete behar du. Daude, hainbat direktiba, habitat eta horrelakoak, eta hor bertan kuantifikatu behar dira. Lehorreratze eventuak, ze espeziak, ze estaduan dauden, non dauden, eta bar, eta bar, eta bar. Jakiteko ia interakzioa dagoen arrantzarekin, hori importantea da, baikatx gauza horiek, ez da hitzaldi honen helburua, baina hori importantea da ere, hartzen diren, kasualidades edo arrantzan hartzen diren zetazioak, bai? Baina baita ere, importantea da guretzako arazo etikoak. Animalia dira, eta animalien egoera edo osasuna saiatu bar gara ziurtatzen, mantentzen, edo alik eta sufrimendu gutxien egiten, ez? Horrezatik gero komentatuko dizuet. Ikusten dugunean animalio berena da, ez egitea ezer. Deitu, bat bira. Bat birekin daukagu harremana, eta bere deitzen gaituzte gudeko, telefono mugikorra 24 orduz. Eta beti dago jendea, perez joateko. Igual gabez ez, porque igual arriskutsua izan daiteke. Baina igual lehenengo orduan, aragoaz. Guk plentziatik ona etortzeko ordu bete. Azten garela martxan ordu terdi. Ordu terditan egon gaitezkela, 2 ordutan ondarribin baldin bada. Importantea da, eta gero oso importantea da, gaur egun, hemen gaude horretarako, ez? Edapena, kontatzea zer egiten dugun. Importantea da, implikatzea jendea horrelako sareetan. Jendeak ikusteko eta zaintzeko. Guk baina jendeak ere, lehenengoak ikusten dituzten zerak baramenduak edo lehorreratze eventuak dira, da gizartea. Orduan gizarteak, ezaguera minimo batzuk izan behar ditu. Eta gu saietzen gara hori transmititzen, ez? Eta oso importantea da, eta hori jendeak askotan, intentzio honez egiten dutenean, gerturatu animalia dagoen tokira, hasten dute direla ugaztunak, gu bezalakoak. Eta askotan, lehorreratzen baldin badira, gaixotasunen bat daukatelako, ari direlako pairatzen, bai? Eta gaixotasun hori kutsakurra izan daiteke, transmititu dizagukete guri, horrelako gaixotasunen bat. Orduan, osasun publikoa egon behar da. Ezin dugu ikutu bada. Batzutan gertatu da, itxas-txakurrak edo fokak gerturatu, eta ez da maskota bat ere ez. Eta aginkadak, sekulako aginkadak emoten dituztela.
Eta parasito asko daukate agoan eta zauri bat gertatzerakoan sekulako kutsadura izan dezakegu bakterianoa. Bai, gauza da, zaintzea animalia eta ere zaintzea gure burua. Bai, hori importantea da. Orduan, zer dira lehorreratzea? Lehen esan dugula, hori da lehorreratzea. Ikuste animalia, hor daude izurdeak, gehien bat izurdea lehorreratzen dira gure kostaldean. Gero esango izut zenbat eta non gertatzen direla. Hori ez da, batzutan deitzen gaituzte, eta egon zan hor kalamare erraldoi bat, hori ez da lehorreratze bat. Edo atune bat dagoela burua moztuta, edo jauzi dala itxasontzi batetik, hori ez da. Edo animalia bat dagoela hor lasai-lasai nabigatzen edo igeri egiten. Bai, ondo dago, bale, jarraipen egin, baina ez intervenitu hor, ez egin ezer, bale? Bere izi behar dira, dei asko dira, ez dut esango faltsuak. Jendea izutu egiten da, eta animatu, eta ikusi dute, eta ez da igual izurde bat, da igual atune, edo da beste gauza bat, ez? Ulergarria da, eta hori eskertzekoa da, bai? Orduan, kontako izuet, zindan protokoloa. Hau da, adostu genuena Bizkaiko, Gipuzkoako diputazioekin, garbiketa enpresekin, eta batez ere, bat birekin, porque larrialdi guztiak hortik zentralizatu egiten dira. Orduan, guretzako oso importantea, edo zein gauza ikusten dugula itxasoan, edo lehorreratuta kostaldean edo dena erakoan, deitzea bat bira, bere ala. Eta beraiek, hasiera batan zaila zan, porque, ez zuten ulertzen segatik, deitzen behar gintuztela eta zein behar zuten. Azkenean, beraiek deitzen gaituzte, eta gu bere ala esan dakoa. Ordu terdi, 2 ordutan asko jota, segun ze puntutan gertatzen den lehorreratzea, bertaratzen garela, bai? Eta guk heltzen garenean deitzen dugu berriro ere, bat bira. Bai, jakiteko bertan gaudela, edo bestela deitzen duguna da, udaletxei deitu, edo polizia municipalari deitu, edo garbiketakoei deitu. Gu heldu bitartean, adibidez, perimetratzeko gunea. Perimetratzeko, edo inkluso estaltzeko animalia, baldin badago hilda edo dena alakoa. Baina, hortarako behar dugu diputazioen kolaborazioa. Azken finean, ez dut esango, baina, azkenean, batzuk ez dakite ondino zeinen ardura dan. Batzuk pasen, hau da letxekoa. Ez, hau da eusko galaritzakoa. Baina, fauna basatia dira diputazioen ardurak. Ez dago hemen inor diputazioekoa? Bai, esango didazu baietze edo ez gero, bale? Baina gauza da, ez bilatzea errudunak edo ez errudunak, baizik eta kolaboratzea eta egitea, eramatea aurrera protokoloa. Eta orduan hori da, denetari dago, justu tokatu zaigu, inkluso trozeatzea, zatikatzea animalia, ezin dugunean eraman gure zentrura horrelako kontenedore batean, edo batzutan gabez gertatzea, hori uste gertatu zala deban uste dut, hori erdiko bekoan. Eta gero, guruz gorrikoekin oso harreman hona daukagu, soroslekin ere, berai daude ondartzan, etengabe, orduan, eta surflariak dira ezinbestekoak gure kostaldean, bai? Partner guztiak importantia dira, eta gizartea ere. Orduan, gero, gure asmoa ez da bakarrik. Emon nahi diogu sareari beste balore gehitu bat, ikerkuntza emon nahi diogula ere. Betetzea, bete behar diren, puntu guztiak esan dakoak, baina aparte, material hori ezinbestekoa dana, erabiltzea zientziarako. Leheno esan dizuet, laginak oso kalidade altukoak esan behar direla. Orduan, animalia hilberria baldin badago, fresko baldin badago, barkatu hori izatea zorrotz, oso ondo dago erabiltzeko. Orduan, hartzen dugu eta eramaten dugu gure zentrura. Izosten dugu eta itxoiten dugu albaitaria etorri arte egiteko nekropsia bat bertan. Nekropsian hartzen ditugu organo guztiak. Alditugun organo guztiak. Jakiteko zer gertatzen ari dan. Zergatik hildan, bai? Eta inkluso gero ondorengo analiziak egin alizateko. Oraintxe bertan justu gaude itxoiten analizi kimikoak. Eskatu ditugu Galiziko, Zesikekoari bidaltzeko emaitzak. Bereik aztertu dituzte, egin dituzte analiz, bereik espertoa dira, gu baino gehiago. Orduan beraiek egin dituzte analiziak eta bialduko dizkigutela. Eta jakingo dugu, zenako kutsadura maila dakaten gure animaliek, gure kostaldean. Lehenengo, hau da primizia,
Baina, bueno, gutxi gara bera, Galiziko berdinen mailak dazkate. Baina dazkate pH-ak, dazkate PCB-ak, dazkate metal astunak. Antibiotikoa gero erakutsiko dizuet ere dituztela, bale? Orduan hori, hilberria edo deskomposizio moderatua dakanean, orduan hartzen dugu eta eramaten dugu. Deskomposizio aurreratua edo baldin badago guztiz deskomposatua ezin dugu. Alduguna da hartu neurriak, biometria, ikusi sexua baldin badugu edo dena elakoa. Eta igual kimikarako eraman ditzakegu lagina, jakiteko kutsatzaileak. Baina ikusteko parasitoak edo ikusteko patologiak, karo, egiten dugu, guri medikoek egiten diguten bezala ospitalean. Hartu lagin bat eta behiratu gero mikroskopioan. Zer dagoen? Pues deko efisema pulmonarra, edo deko gaixotasun bat giltzurrunean, edo deskompresio arazoak, bitxo hauek bizi dira uretan. Eta oin dela urte batzuk ikusi genituen bulbulia batzuk giltzurrunean. Eta oso arrarua da hori ikustea, porque animalia hauek daude ohituta joateko gora eta joateko bera. Gu, urpekariak izan da, mantendu behar du ritmo batzuk ataratzeko edo sartzeko uretan, porque bestela burbuliak, oxigeno burbuliak sartzen dira birikietan. Bai? Urpekaria baldin mazate jakingo duzu hori. Animali horiek batzutan horrelako gaixotasunen bat pairatzen dute eta ikus daiteke mikroskopioan. Eta ikusten dira anisakiak, baina flipanteak, horrelakoak. Osa, badaude anisaki pila bat, guk legatzan eta horrelakoetan etopatzen ditugunak, izango da espezie berdina edo beste espezie mota bat, baina igual 50 zentimetrotakoak, birikietan. Eta hori izan diteke arrazoi bat hiltzeko. Bai? Ez bakarrik gutxadura, baizik eta ere gaixotasunen bat, histopatologiaren bat. Eta hori da hartzen duguna. Karo, guk denetarik ezin dugu hartu. Osa, akuariumak egiten duen bezala, igual bale bat hartu. Guk ezin dugu maneiatu. Gure limitea dira, 300 kilo, eta luzeraz 2 metro terdi, 3 metro, hori gure furgonetan, gure laborategi mugikorrean sartu dezakegu. Gehien bat, bale? Eta hori da egiten duguna, hori da bankuan daukaguna, ez? Eta egiten duguna gehien bat da, hori saiatu naiz irudiak ez izatea oso gore. Porque berez, nekropsia bat egitea oso gore da. Dago odola leku guztietatik. Eta erabiltzen ditugun tresnak ez dira bisturiak edo pintzak edo horrelakoak. Dira zerrutxoak eta, bueno, denetarik. Dremel edo zirkularrak eta horrelakoak. Adibidez burmuina ataratzeko. Azkenen kontan, nahiko posi gaude, porque burmuinarekin zerikusia zeukan gaixotasunen bat ez dugu ez genekien, guk ez dakigu. Baina justu elkartu gara EHUko ikerlari batzuekin, Leire Uriguen, Koldo Kallado, eta hori dakate burmuinen bankua, pertsonen giza bankua. Aztertzeko epilepsia eta aztertzeko gaixotasun mentalak, ikusteko neurodegenerazioa eta horrela bat. Eta ari gara planteatzen proiektu bat, eta ari gara hartzen lagina beraientzako ikusteko ia neurodegenerazio hori izan daiteke arrastoi bat animaliak lehorreratzeko. Ez dakigu. Hori da posibilitate bat askotan komentatu da, baina inork ez du frogatu benetan neurodegenerazioarena dala arrazoi bat mugitzeko eta galtzeko konorte edo galtzeko orientazioa, bai? Ikusiko dugu, zer gertatzen den. Baina aplikatuko ditugu gizakion kasuan aplikatzen diren teknika berdinak. Hipotalamo aztertu, el telencéfalo, el tronco de no sé qué, bai? Gauza guzti horiek, bale? Eta egiten duguna da gorde gehien bat, gorde izoztuta. Nitrogeno likidoan edo gorde izozgailuak oso potenteak. Mantentzeko lehen esan dizudana. Hortan, behin eta berri errepikatuko dizuet. Mantentzeko laginak, alik eta hoberen eta denbora luzez. Gero, guretzako eta gure bezalako ikerlarentzako aprobetxagarriak izateko. Oso importantea da guretzako aztertzea mikroskopioan. Eta hor daukazue, batzuk ezagutzen duzu hor lagin bat, hemen barruan dago parafinan sartuta, parafina da argizaria bezala, eta hor bertan dago lagina sartuta. Eta hor egiten duguna dira, txorizoa bezala, baina askoz finagoak. Bai? Egiten dutenean txorizo moztu, potoloa da. Baina, lagin horiek dira, justu hemen daudenak, kristal honetan daudenak, justu bi sandwich bat kristala eta kristala, hori da mikroskopioan ikusten duguna, da 7 mikra lodieraz. Eta mikra da milimetroaren milesima. Imaginatu, dala hile bat, baino xaflaska finagoa. Eta hori da mikroskopioan ipintzen duguna eta horrela ikusten da.
Hori da gibela. Hor ikusten dana da gibela. Eta hor aztertu ditzakegu gaixotasunak. Eta ikusi, bale? Lehen esan dizuet, hau da justu kolaborazio bat egin dugula, Gasteizko, farmaziko ikerlari batzuekin, aztertzeko farmazeutikoak. Hondakin farmazeutikoak beraien ehunetan. Eta badaude. Eta kuriosoa izan da, horrelako farmazeutikoak edo horrelako droga legalak edo horrelakoak, batzuk ez dira saltzen estatuan. Saltzen dira Frantzian, ez saltzen dira estatu batuetan, eta orduan hori dago relazionatuta, bidaia transozeanikoekin, kruzeroak eta horrelakoak. Eta gero, hor kruzeroan jendeak ingo du zeozer, eta gero txisa botakute. Eta txisa hori dijoa uretara, zuzenean. Eta gero, guk metabolizatzen ditugu konposatu batzuk, eta beste konposatu batzuk dijoazte zuzenean uretara. Errekatan bezala, Errekatan bezala, depuradorek ezin dute dana garbitu. Orduan, adibidez, pilula antikontzeptiboa hartzen baldin badugu, txisa egiten dugu, eta hormona sintetikoiek uretan daude. Eta hormona sintetikoiek eragiten dute sistema endokrinoa, arrainen sistema endokrinoa, edo izurden sistema endokrinoa. Eta gerta daitezke hor, feminizazio prozesuak adibidez, ikusi ditugu animaliak daudela feminizatuta. Beraien hormonen oreka aldatuta dagoelako. Eta hori da adibide bat, ikusteko zer dagoen animalia bietan, jakiteko zenelako kutsadura daukagun. Ulertzen da gutxi hora bera? Bai? Horrein zenbaki batzuk, ez da ondo ikusten, baina hor da dipinita datu guzti horiek ez dira gureak, dira hanbarrekoak ere. Osa, da justu 1983tik onaino, osa, 23-tik, 23 arte. Da justu gu hasi ginen 22, eta azkenengo urte hauetan egin ditugu 23, 41 nekropsia. Parkatu, 41 lehorreratze eventuak atenditu ditugu. Aurrek urtean 43 eta ustaia bitartean 21. Ustaiatik ona beste 6 bat edo 7 bat egon dira. Leno aipatu dizudana, katxalotik pigmea aurreko astean zarautzen. Eta karo guztiak ez ditugu nekropsiatu, baina nekropsiatu ditugu 31 eta dakagu pila bat lagin lan egiteko. Eta hor daude espezie guztiak eta zeintzu diren emeak, diren arrak, diren adultoak, diren subadultoak, neonatoak, fetoak, denetarik dago, Eta, hau da, justu, azkenengo 20 piku urtetan lortu duguna. Hau dira, gehien bat lehorreratzen diren espeziak. Izurde marraduna, eskerrean goian, izurde arrunta, eskuman, goian, eta izurde handia, eskerrean. Hor, irudian, behan, ikusten dira hilabeteak, noiz aurkitu ditugun, bai? Eta hau da, kantidadea, zenbat aurkitu ditugun. Gutxi gora bera, jarretzen dute profila berdina, gutxi gora bera. Izurde arrunta gehiago, igual gehiago daudelako. Baina ikusten duzue, dana batuta, dekogu informazioa jakiteko Euskal Herriko kostaldean, lehorreratze gehienak gertatzen dira, otsaila, martxo eta apirila betartean. 3 hilabete horietan, gutxo. Horrek ez duzen nahi, beste abenduan edo abuztuan edo ustailan gertatzen direla. Baina gehien bat hori da pikoa. Urteko pikoa eta behin eta berriro errepikatzen da urtez urte. Zergatik? Ez dakigu. Izan dite, 1000 arrazoi egongo dira hor sartuta. Arrainen, harrapakarien presentzia, temperatura, 1000 gauza egon daitezke elkarrekin sartuta. Ikusteko horrelako banaketa edo gertaerak, bale? Bota ditzakezu hipotesiak, Total, aurrela pentsatzen dugu guztien artean. Beste azterketa bat egin dugula izan da, jakiteko gure kostaldean zeintzu diren hotspotak, puntu gorriak, non gehien ikusten diren lehorreratzeak. Lehenengoa da Donostia. Donostia, Zumaia, Zarauz, Getxo, Sopela, Getari, Ibarrengelu, Bermeo, Mutriku, Muskiz, daki hori dira gehien bat jasotzen dituztenak. Hor, borobil horiek dira puntuak, eta hor ikusten duzue, urdina da 1-5 bitartean, ez dala asko, berdea dala 6,
Bai, 20, 21, 25, eta horia, Donostin kasu, dala 50 baino gehiago, gertatzen direla. Arrazoiak, hondartzak direla hiri hondartzak. Orduan oso errez ikusten dira. Bai? Jende gehiago dagoela hondartzan, Donostin, jo que se, Bakion baino. Bueno, Bakion igual udaran. Bai? Baina neguan igual ez dago jende askorik behiratzen. Vale? Horrek ez du esan nahi batzutan bertan lerroratzen direla dagoelako arrazoi ez dakitzen nolako arrazoia, marko inkomparable. Bai? Gerta daitekena da gehiago ikusten ditugulako. Edo hondartza bat baino gehiago daudelako Donostin ere. Bai? Eta Donosti bizi da itsasori begira. Vale? Gero badago puntu bat Lehorrean, baina hori da Murueta, hori da Urdebeko itsasadarrean. Eta gero badago beste puntu bat hor dala justu La Gaviota plataformaren aldamenean. Baina puntu gehiena dira kostaldekoak. Vale? Egon ginen aztertzen ere, ia orientazio geografikoa zer ikusia zeukan densidade horrekin. Eta badirudi zeo zer dagoela, baina ezin dut esan, porque estadistikoki ez da esangarria. Osa, ezin dut esan. Korrontengatik. Igual korronteak, segun zenolako orientazioa dagoen, badirudi puntuak daudela horrela orientatuta jasotzen dutela, anak esan duena, korronten eragina zuzenago. Badirudi. Hortarako, importantea da guretzako lain kolaboratzea fizikariekin. Eskagu lagunak, gurekin plentxan egiten dute lan, eta sateliten bitartez jakin dezakegu zeintzu diren korronte nagusiak, horien norabidea. Bai, gero esango dizuet ere, dortoken kasuan zertarako erabiltzen ditugun horrelako sateliten seinaleak eta horrelakoak. Baina importantea da, aurrikustea, aurrikuspen meteorologiko bezala, ari gara pentsatzen, zehozer algoritmo, orain algoritmo da topea, gauza guztietako. Bai? Mobiletarako, oporretan joateko, inteligentzia artifizial eta gauza guztietako. Zergatik ezin ditugu erabili algoritmoak, nola variable guztiak edo antizikloia baldin badago eta aldi berean ipintzen du korronte bat edo haize bolada datorrela ekialdetik probabilidadea lehorreratze eventuak gertatzekoa handiagoa dela. Osea, bilatu nahi dugu horrelako klimatologikoki horrela iten da. Osea, orain aurrikuspenak perfecto dira, 3-4 egunetan. Ez? Basoaz al hombre del tiempo eta berehala esaten dizu. Ostiralean egingo du euria, ez dakizer, puntu konkretu batean. Erabiltzen dituztelako modelo atmosferikoak. Bai, zergatik ezin ditu aplikatu modelo atmosferikoak hori aurrikusteko. Ari ez kontatzen, zientzia fikzion. Ari galera hortan lanean, baina ondino ez dakigu. Vale? Orduan, labur biltzeko, biziri baldin badaude animaliak zer egin behar dugu. Baloratu egoera. Egoera honean baldin badaude ez ikutu. 0. Deitu. Bat dira. Eta soilik ikusi, noski zuon laguntza, guztion laguntza ezinbestekoa da. Egiteko jarraipena, ikusteko zelan dagoen, zelan evoluzionatzen dagoen animaliaren egoera. Hor dago gisajoa dago foka bat. Askotan fokak ez daude lehorreratuta, daude lehorrean. Bai, daude deskansatzen. Sekulako ikaitza baldin badago itsasoan, gu bezala, gisajoa datoz hondartzara lasai egotera. Eta esan dakoa lehenengo, ez da maskota bat, ezin dugu ferekatu. Bai, bas bada. Gaizki baldin badago, abisatu, edo bizirik baldin badago, diputazioak abisatu. Bat diren bitartez, eta gero, badaude Bizkaian dago zentru bat, eta Gipuzkoan badago beste zentru bat. Eta harremana daukagu biokin. Batez ere, gero zaintza emoteko. Baina kasu honetan, azkenengo urte hauetan, zaintza emondula akuariumak. Donostiko akuariumak, hor daude lagunak, eta beraiek dira, hain zuzen ere, hoien arduradunak. Zaintza eta gero askatzea. Gu kolaboratzen dugu beraiekin, baina importantea da hori, bizirik baldin badaude, itxoin, eta ez ikutu, ez itxasoratu, eta ez eraman ezer sare sozialetara. Porque berehala jendeak publikatzen du Twitter, Xen, edo Facebooken, edo Blue Sky, edo denalakoa, eta berehala jendea bertaratzen da. Eta hori ez da oso erosoa, ez da oso ona animaliaren osasunarako. Edo inkluso gure lanerako. Gero bukatzen danean, publikatu nahi duzun guztia.
Hori ondo dago, bai, ondo dago. Horren badaude kasu berezi batzuk. Normalean beti esaten dugu ez itxasoratzeko, ez bueltatzeko berriz uretara. Ez badakigu, hemen justu kolaboratu dugu, hori zera da, zuhiltzaiekin. Eta bata izan zen Ondarrun, eta beste bat Zarautzen. Eta lortu zen Zarautzen, gurutz gorriarekin eraman zen, zera da, txalupa batean, edo kamila batean, eta itxasoratu zen. Ikusi genduelako bitxoa, zegoela ondo, zegoela nekatuta, agian. Eta behar zuen impulso bat, kanpora joateko, porque bere kabuz, korronten arabera, ezin zuen itxasoratu. Baina hori dira, gure nolabait azterketa egin ostean. Batzutan igual, arazoak mugitzen baldin badugu, igual apurtzen diogu ez dakite saizki bat, edo birikia, edo dena alakoa. Hobe da, ez egitea ezer. Eta horren ipiniko dizuet, bigarren zati honetan, zer egiten dugun dortokekin. Hori da, ipatu dudana, akuariumarekin batera. Ez da gure ardura, baino, kezkatuta gaude, eta gero hortik ikusi dugu aukera bat oso ona jakiteko nondik norakoak. Eta hortarako, azkenengo 3 urte hauetan, berreskuratu diren dortokak aukeriumean, batzurei ipini diegu transmisore satelital bat, GPS moduko transmisore bat. Hori da zelan funtzionatzen den, gero ikusi, justu da beren bizkarrean ipini transmisore bat txikitxoa, ez duela oztopatzen beraien portaera normala, ez du eragiten ezer kaltegarria beraiengan, bestela ministeritzak ezigun emongo baimena hori egin alizateko, eta horrek emititzen du seinale bat, eta dijoa Argos sateliten segidara. Eta hor, harrapatzen da seinalea, eta jasotzen da, eta guri bidaltzen digute. Orduan badaude, seinale guztiak ez dire igual onak, triangulazioak direla kasu, ez galdetu ni biologoa naiz, ez naz fizikaria, edo ez naz telekomunikazioen aditua. Baina triangulatu egin behar da seinalea, eta orduan jakin dezakegu gutxi gora bera non dagoen dortoka. Gaina azalean dagoenean, uraren azalean dagoenean. Baldin badago uraren barruan, ez dago seinalerik. Doanean, eta askotan emoten dute denbora pila bat, uraren barruan. Baina, kanporatzen direnean, momentu horretan bertan, pasatzen baldin badia sateliteak beren gainetik, seinaleak harrapatzen dugu. Eta badakigu non dagoen. Eta ari gara, nolabait, aztertzen ibilbideak, nondik norakoak. Aztertzen sakabanatze eremuak, nondi datozen eta nora dijoazten. Hemen eskuratu ditugun dortuak ziren juvenilak, arantza gutxi gora bera, ziren adin txikikoak. Baina ez dakigu nondi datozen. Karibetik, beste toki batetik, orduan ari gara ere, kombinatzen horrelako seinaleak azterketa genetikoekin. Aztertzen populazioen genetika ikusteko, hemen dauden Bizkaiko golkoan, onaino heltzen diren dortoken jatorria, Karibekoa dan, Hegoafrikakoa dan, ez dakit, Islas Vírgenes edo Auskalo nondik, bale? Ari gara aztertzen, populazio berekoak diren edo ez. Ondino ez dakik, hori kolaborazioa dakagula Asturiaseko sarearekin, bale? Hori da, justu 23 dortoka. ¿El barco? No, barco no utilizamos. Triangula con varios satélites que van en la misma fila. Pero claro, tú tienes la tortuga emite una señal y es captada por varios satélites que van en la misma fila. Argos tiene varios satélites a la vez. Entonces, tú triangulas con varios satélites, la señal de varios satélites que van uno detrás de otro. Si hubiera barco, se puede hacer con barco, pero es un dibujo idílico, ¿vale? Posible litzateke, erabiltzea barkoa, baina kaso honetan ez. Horren 23an, bat, ipini dugu, 24an 5, eta 25ean, hoen dela 2 aste, 3, askatu dira GPS-ekin. Hor ikusten dituzue. Da tortuga txikia, eta justu hor, pegatzen da pegamento inokuo batekin, eta antenatxoa daka. Bai, antenatxoa. Gero eta txikiagoa dira transmisoreak, gero eta txikiagoa dira. Importatzen dira, baina gero eta txikiagoa dira. Bale? Eta normalen horrelako dortokak heltzen direnean, akuariumean zaintza emoten zaie, antibiotikoak emoten zaie, jana emoten zaie, eta dakatenean tamaina
egokia eta sasoi egokian askatzen dira. Hori da adibidez, ipiniko dizuet bidea positiba. Hau da lehenengo dortoka. Bermiu sana, dala justu, Bermioren aurrean ikusi zana flotatzen, baina ia konorterik gabe. Eta askatu zan Donostin, 23ko abuztuan, 25ean, bai? Amen, puntu honetan. Eta ibilbidea, hau da estrapolazio bat, porque seinalea izan zen, hau zen lehenengo seinalea, eta hau bigarren seinalea, bale? Triangulazioa egin ostean horrelako puntuak. Hemen egongo ziren batzuk, baina ziren kalitate honekoak, hori igual ez zeuden triangulatuta. Baina hau bai, hemen bakarrik markatu ditugu puntuak kalitate honeko seinaledunak. Bale? Eta ikusten dugu, lehenengo joan zan gorainu, joan zan ia Bretañaraino. Eta gero jetxi zan Galizira. Eta gero, segurazki, logikoa, Euskal Herria gustatu zitzaion, eta bueltatu zan berriz. Bai? Bueltatu zan Donostira, pasatu zan Landetara, hemen egon zan Arkaxonetik gertu, ez dakizebak ezek, gora. Eta gero ja ametik berantza joan zan. Eta gero gora. Eta gero ja galdu gendun seinalea. Bai? Baina gitxienez, egon ginen ia urte bete. Abuztutik uztailera. Bale? Hori da bere ibilbidea. Galdera oso ona. Zuze uste duzu. Justo goiko horretan geratzea bueltaka... Ze arrazoia dago, ez dakigu. Nire asmoa, nire hipotesia da uraren temperatura. Eta arrainak, edo marmokak daudela. Porque hauek jaten dituzte marmokak. Bai? Orduan, nora mugituko dira? Jana dagoeneko tokitara. Zer ekidin behar dute? Ur hotzak. Eta gorantza joan da, hemen hotz egiten dau, banoa berantza. Eta horrezatik segurazki egongo dira hor. Ari gara orain, kokatzen, eguneko puntu horietan, sateliten bitartez lorturiko temperaturak, zizurfe, urazalearen temperatura jakiteko ze temperatura mota dagoen hor, puntu guzti horietan. Seguro nagoela, igozanian onaino, ur hotza zegoela. Eta, onaino, hor fijo, hor Bretañan, zona humeda, beti, daude urila eta ur hotzak. Eta horrezatik jaitsi izan. Saiatuko gara lortzen ere arrantza datuak, ikusteko benetan zer dagoen hortik eta ze arrazoiagatik mugitzen dan. Baina badaude beste ibilbide batzuk. Hau dira justu askatu genituenak abuztuan, Donostin ere, bai? Hau da brisa deitzen zana, portu deitzekoa eta Aquiles, horrelako izenak ipini zitzaizkien. Eta ikusten duzu, abuztuan ere, oitalako abuztuan, iaren bukaeran, estropaden ostean, bale? Eta justu mugitu ziren, onaino, bale? Jarraitu zan, seinalea, eta portu adibidez, gelditu zan hor. Ja, emititu zituen bakarrik 2 hilabetez, baina 2 hilabetetan mugitu zan Donostitik iaia Portugaleraino. Gero dago, brisa, mugitu zan horizontalki, mendebaldera. Eta azkenengo datua urrian, emon zula. Pues igual, se la comió otro pez. Ez dakit, edo agortu ziren bateriak, edo guzki plaka txiki horiek zikindu ziren, eta seinalea esan heldu, auskalo. Gauza da, ez zutela emititu. Baina besteak bai, besteak jarraitu zuen, Aquiles jarraitu zuen. Eta justu hemen, azaroan jarraitu zuen. Eta gehiago, otsaian, aurtengo otsaian ondino zegoen emititzen, eta zegoen Kanarien ondoan. Kanarien ondoan. Bale? Aztertu behar dugu. Segatik demonio mugitu dira norabide horietan. Igual Aquiles, edo parkatu, brisa onaino heldu dala, segurazki igual bere norabidea zan Karibera joateko, porque igual beren jatorria Kariben dagoela. Hori genetikak emongo digu. Orduan zein behar dugu? Batu datu guztiak. Zintzen datu bakar batekin ez dugu egiten ezer. Ditugu datu guztiak elkartu, batu eta disiplina desberdinetakoak baldin badira hobeto. Datu biologikoak, datu kimikoak, datu fisikoak, arrantza datuak, 1000 gauza daude azaltzeko biologian edo naturan gertatzen dana. Bai?
Bai, ulertzen da. Bai. Ja, harin ez bukatzen, ja, txapa guztia. Vale? Eta kontatuko dizuet, hori, adibide batzuk zer nolako ikerkuntza egiten dugun hor. Bai. Batez ere, mikroskopioan. Eta batez ere, baita ere PCR-ak. Bueno, PCR-ak ezagutzen dituzu zuok, guztiok. Bai? Aztertzeko geneak eta horrelakoak. Nekrosi egiten dugu, mozten ditugu laginak, bagoaz mikroskopiora, dauzkagu teknika batzuk, mozteko eta egiteko analisi genetikoa parasito batena, edo histopatologia batena, jakiteko ze gertatzen den. Vale? Eta hori adibide batzuk. Hemen ikusten dira adibidez, parasitoak. Justu, borobil guzti hori dira parasitoen esporak, eta horiek ikusten dira errez. Dagoenean bat bakarrik, igual ez da arazo bat. Baina, eundaka edo milaka baldin badaude, osasun egoera ja dago kaltetuta. Eta ikus dezakegu hori izan daiteken heriotzaren arrazoia. Enfisema pulmonarra. Sinestu hau dela direla birikiak. Eta enfisema guk pairatzen ditugu enfisema pulmonarrak ere. Ugaztuna direlako. Gogoratu esan dizudana lehenago. Haue pairatzen dituzten gaixotasunak gurearen antzekoa dira. Eta batzuk utxakorra dira. Orduan kontu zibili ikutzerakoan. Bai? Gehiago, infiltrazio hemozitikoa. Hemozitoa dira justu zeula pigmentu duen guzti horiek. Eta dira gure globulu txuria bezala. Orduan, globulu txuriak noiz hasten diren pilpelean jartzen? Ba, sistema inmune kaltetuta dagoenean. Parasitoak edo ahul edo dena delakoa. Bai? Gaixotasunak azken finean. Bale? Labur bilduz. Badakizue txaposo bat naizela. Ezekutu, ez ezer egin, egin zerbait positiboa dela, deitu bat bira. Eta itxoin. Eta lagundu dagokionari. Vale? Gure lehentasun absolutua da, lehenengo kasuan, osasun publikoa bermatzea, eta aldi berean, animaliaren osasuna bermatzea. Ez desala sufritu de masa. Eta eskerrik asko, arretagatik. Eta galdera baldin badituzue, zuriko da. ez beldurtu, Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Manu emandako azalpen guztiengatik, motz gelditu zaizkigu, zuk esate zu txaposo bat zehala, baina jarraituko genuke entzuten, baina ingo deuna da galderen bidez, jarraitu sakontzen aipatu dituzun gaietan, eta gelditu zaizkizunak aipatzeko ere eskertuko deu. Ez dakit seguru nago, badaukazuela galderaren bat, esan dugu hau ez geologia bezala, harriak eta jendia interes gutxi jopizten diete, baina bizidunak. Aurrea. Mikrofonua karriko dute. Hori da, ze ari dira baitare jarraitzen hemen askok zunbidez, orduan zuen galderak ere bidali ditzazkezue eta hementxe jasoko ditundik eta Manuri jakinaraziko diot eta bitartean aurrea. Buenas tardes. Manu, siempre vemos imágenes de cetáceos que tienen una cantidad de parásitos exteriores y hay gente que se los quita, bueno, me imagino que serán biólogos y no serán. Ese trabajo no hacéis vosotros para nada. Pregunto, Hay diferentes tipos de parásitos. Unos que os he enseñado ahora que son parásitos internos, que están siempre en los órganos internos, el hígado, riñón, pulmones, etc. Y luego hay lo que se llaman ectoparásitos. Los ectoparásitos son los que suelen estar pegados en la piel, en el tegumento de los bichos. Pero eso también hay en peces y hay en un montón de animales. Si el número de ectoparásitos no es muy fuerte, muy grande, tampoco pasa nada. Los cetáceos pueden vivir con ello. El problema es que hay algún parásito que les perfore la piel y les haga agujeros en la piel. Entonces, por ese agujero en la piel puede entrar otro parásito que sea más patogénico. Pero en principio no deberían. Ellos están. En el mar hay una salcha de parásitos, de todo hay ahí, aparte de lo que nosotros podamos echar. Pero tienes un montón de patógenos, anisakis. Antes yo he mencionado anisakis, pero anisakis también tiene un ciclo de vida muy complejo, que el destino final del anisakis es un mamífero. Y normalmente pueden ser los mamíferos marinos.
Pero en principio los ectoparásitos que se pegan en la piel, ya te digo, si no profundizan mucho y no perforan la piel, no deberían producir mucho problema. Beste galderarik? Hemen. Ta etorkizunari begira, oraintxe bertan zeintzuk dira erronka handienak edo baituzue proiektu berri batzuk etorkizunari begira eta hori dana. Gu justo biogea ekintzaile gaztiak, eta bueno, ez gea biologoak, ez gea fisikoak eta hori dana, baina interesaldetikan gai asko gustatzen zaigu. Orduan hori, pixka jakiteko momentu honetan ea ze proiektukin zaudeten. Galdera, ona. Aipatu dudan proiektua da Fundación Biodiversidadeko proiektu bat. Osa, justu bukatzen da, orain, abenduan. Erabilidana, con los fondos de Next Generation, PRTR, eta dana hori, COVID-en ostean, Da, profesionalizatzeko Espainiako sare guztiak. Hori baino lehenago, zegoen dirulaguntza bat Eusko Jaurlaritzakoa. Eta orain, ari gara jasotzen ere, dirulaguntza bat Eusko Jaurlaritzakoak osagarria dana bestearekiko. Biak bukatzen dira orain, abenduan. Zer gertatzen da urtarrian? Ez dakit. Hombre, negoziaketetan gabiltza, eta ez dut esango behartuta daudela instituzio publikoek aurrera jarraitzeko proiektuarekin, baina bai, nolabaiteko beharra badakate. Osa, txostenak bialdu behar dituzte Europara, Direktiba Habitats, Espainiara, eta hainbat tokitan, ez? Ni optimista naiz, eta Eusko Jaurlaritzak esan digu, egingo dula alduen guztia, nolabait jarraitzeko finantziatzen sarea. Ezin dugu haren eten bat euki. Osea, atenditu behar ditu evento guztiak esandako arrazoiengatik, baina ere arrazoi ikerkuntzagatik ere jarraitu behar dugula. Eten bat orain izango zen katastrofe bat, katastrofikoa. Gobernuak nik itzen ministeritzako batzuekin eta esan ziguten, igual ez zutela emongo beste proiektu bat sarea finantziatzeko, baizik eta ikerkuntz proiektuak sarearen barruan. Ikerkuntz proiektu espezifikoak. Mila, gauza aztertu ditzakegu. Parasituak, dortoken ibilbideak, erlazioa temperaturarekin, hainbat gauza daude. Burmuinen neuropatologiak, hainbat proiektu txiki, osagarriak dauzkagu buruan aurrera eramateko. Inkluso Eusko Jaurlaritzari esan diogu, bale, zuek ezin baduzue finantziatu horren beste, gutxi gorabehera urtero ataratzen da 150.000 euro. Hori dirua da, baina ministeritzarako eta Eusko Jaurlaritzarako ez da diru asko. Ez da izan beharko, diru asko. Guk esan dugu, 100.000 eurokin eta gure fondo propioekin interesatzen zegulako aurrera eraman dezakegula. Importante esatia da, adibidez Denizen kontratua. Deniz dago 24 orduz. Eta gero dako beste ikasle bat dagoela kolaboratzen erdira, arduraldi partzialetan. Baina, importantena da, atenditzea berehala askartasunekin eventu guztiak, eta hortarako behar da pertsonala. Zure galderari erantzuten, optimista naiz. Eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hemen galdera bat egin dute justu ikerketa jakinekin lotuta, gaztelaniaz egingo dut, bera gaztelaneraz egin dulako galdera, baina erantzun pentsatzen dut itzuliko diotela, baina bera jakiteko. Galdetzen du, eskerrak eman ditu beste batek ere, eta espero dula horlako gehiago egotea, eta hemen galdetzen dute, ¿en el PIE están haciendo investigaciones hormonales o esos exámenes se hacen en Galicia, en el CSIC? Hori galdetu dute. Eta horren arira doa, pixka zabaltzeko galdera hau. Uste dut hormonei buruzkoak ez dituzuela zuek egiten, baina bai egiten dezue elkarlana beste zentroekin eta elkarlan hori ezinbestekoa da osatzeko justu ikuspegi guztiak, esan dezu mesela, datu guztiak. Nik uste dut itzultzen dela, ez da? Beraz, euskera zira. Ondo ipatu da, Galizian egiten duguna da azterketa kimikoak. Bai. Gauza da, Unibertsitatean badauzkagu gure sistemak neurtzeko kutsatzaileak, baina dirua datorrenez Bruselasetik eta Espainiatik guk ezin dugu autofakturazio bat. Orduan nahiz eta gure analiziak etxean egin ditzakegun, kanporatu behar ditugu. Orduan, hitzen genuen lagunekin, galizikoekin, porque daramatzate urteak egiten analiziak izurdenak eta beste zetazionak,
Porque, claro, aipatu dut hemen 50 piku lehorreratze daudela. Galizian 200 piku. 200 piku. Orduan sekulako esperientzia katela. Eta onak direnez, pues, ara jo dugu eta bereiekin harremanetan jarri garela. Eta ari direla egiten azterketa kimikoak. Bai. Batez ere, pH-ak, PCB-ak eta metalak aztertzeko. Azterketa hormonalak ez ditugu egin. Momentuz ez ditugu egin ditugu azterketa farmazeutikoak. Bai. Osa, frogatzeko drogak, edo Bai. droga legalak edo dena delakoak. Hori bai egin dezakegula. Eta pestizidak eta beste antibiotikoak ere horiek egin ditzakegu. Ondino ez ditugu egin, Egin dugu puntualki kolaborazio hori farmaziko fakultateko ikarlarekin. Bai, Gorka Uribe eta bai, beraie gainea dira Bai. baita Europa mailan eta farmazeutika Hori da. berdea edo Hori da. bultzatzen eta horretan. Egin duen kolaborazio bat beraiekin, eta beraiek apuntu dakate metodologia guztia aztertzeko hainbat farmazeutiko. Bai, ze hori, oraindik ez da oso garatuta, baina bueno, farmazeutika berdea izango litzateke botikak sortzeko prozesutik hasita eta gero preskripzioa ze botika agintzen dizkiguten gure gorputzetik pasa bere ondorioak egin ondotik eta nola iristen diren azkenean ingurunera, hor guztiak ate horretan osoan nola egin, ez daitezen iritsi farmakoak edo haien metabolitoak naturara, garbi daulako, ondorioak dauzkatela. Hori da helburua. Atera kontua, guri ondorioak egiteko hartzen ditugu, beraz. Analiz hormonalak ditugu arrainetan, baina ez izurdetan. Galdetzen dute hemen baitare, beste galdera bat, ez daukala zerikusirik horrekin, eta da korrontoen arabera edo beste alderdi batzuetatik badagoen lehorreratze gehiago, korronteena hipotesi modura eta bai gaina Galizian noski, pasaran daude, nola baita esateko, eta hola bota dezu, temperaturak ere neurtze dituzue, ze temperaturak aldatzen ari dira, ez dezu eukiko goendikan nahiko erregistro ez da jakiteko? Temperaturena nik uste, gertatzen diren aldaketak nik uste direla multifaktoriala. Temperatura edo aldaketa klimatikoa da gako bat. Ze azkenen urte hauetan, adibidez, Frantzian, La Rochellen dago zentru bat dela dortoken azterketa egiteko. Eta inoiz baino dortoka gehiago aurkitu dituzte udara honetan, edo aurrekoan. 200 piku lehorreratzea dortokanak. Zer ikusia daka temperaturarekin? Seguru nago baietz. Dato zurberotatik, hori badakigu. Hori da. Eta, karo, urberoak zer dakar? Dakar bere presen mugimendua. Karo, marmokak eta horiekin, ez? Marmokak gero eta gehiago ari dira gure kostaldera etortzen. Eta marmoka bai mugitzen dira efekto bela. Osa, total, dira bela bat eta airearen arabera mugitzen dira. Eta korronten arabera mugitzen dira. Eta dortokak atzeti doaz. Segatik daude marmokak, igual temperaturagatik. Eta dortokak jarraitzen dute. Orduan, korronteak ere aldatzen dira temperaturen gatik. Bai. Karo, gero, fizikoekin kontatzen, biologok eta fizikariek hitz egiten dugu bi modu desbereinetan. Eta polita da, elkartzea bakoitzak dakiena, ez? Eta hori, desbereina da, lehorreratze bat, guk apuntatzen dugu, egoera, deskomposizio aurreratua, edo ondo dagoen, edo ez dagoen ondo, dena helakoa. Orduan, bitxoa, animalia, lehorreratze guta baldin badago, eta ia fresko dagoen, horrek zezen nahi du, edo hildala, oendela gitxi, edo berehala, edo hilda justu ondartzan bertan. Baina deskomposatuta baldin badago, hori da, egurra bezala. Igual, hilda Bretainan eta korrontek ekarri dute. Orduan, tratamendu desberdina izan behar da, korronten arabera, objektu inanimatua, hilda, edo animalia bat, nolabait ondino mugitu daitekela beren kabuz. Edo mugitzen dala korronten arabera. Badirudi dagoela eragin bat. Antizikloiak, uraren presioa, uraren altuera, badaude hainbat faktore lagundu dezaketela mugitzea animaliak hilda daudenean, edo burrukatzen daudenean, ahul daudenean kartzeko. Eta horra ipatu dezun beste kontu bat da, norabidea orientazioa edo galtzen dutenean,
eta gaixotasun neurodegeneratiboen ondorioz izan ote daitekeen, oso interesantia Oso. irutu zait. Eta beste bat aipatzen dutena kasu hietan baita izaten da, dagoen zarata, ontziek eta sortzen dutena, ontzi gehiago daude rekreatiboak, ez da, gutxillo igual, eta motuak, baina, bueno, eta horretaz aparte daude baitare, orain, zentro eolikoak edo, estazio eolikoak, nola ikusten dezue bilakaera hori, eta horrek zenbaterainoko eragina izan dezakeen, eta... Sekulako eragina. Osa, kutsadura akustikoa, ja, gure lehorrean ikaragarri altua da, baina itsasoan magnifikatu egiten da, amplifikatu egiten da seinalea uraren azpian. Bai. Osa, pila bat, eta beraiek izutu egiten dira, osa, estresatu egiten dira. Plataforma eolikotan badakite, eta ari direla egiten horrelako neutralizatzeko soinuak, eta ekiditeko zetazioak bertaratzea edo hurbiltzea horrelako plataformetara. Osa, soinu batzuk beraiek joateko eta ez egoteko gertu. Baina hori, gertatzen da ereko zaguzarrekin eta kaioekin, paino eta hainbat animaliekin. Badaude, interferentzia akustikoak ekiditeko eragina. Baina hori da sekulako arazoa. Eta ez dugu aipatu, igual ez da foroa ez, baina ez dakigulako zehazki, baina elkarrekintza barkuekin badago. Eta ez dut esaten arrantza barkuekin, porque hor baikatz nahiko kontrolatuta dago, gerta daiteke, baina embarcaciones de recreo ditzen dena, kolpeak daude, mosketak ikusten da, adibidez, helizearen bitartez, markak larrua zalean, edo, ez dakite, moztuta, zati bat moztuta. Errepidera basurde bat ateratzen dan bezala, gu sartzen geha beraien errepidetan. Eta ikusten da. Karo, gallegoekin komentatzen, eduneko kasu gehienetan ezin da jakin zindan eriotzaren arrazoia. Bakarrik oso kasu gitxitan eta oso zalantzarik gabekoak dira oso txikiak. Baina, motoekin ere, moto gero eta gehiago daude. Galdetzen dute baitare hemen, hau gazteleraz, ¿cómo se conforma la cadena alimentaria? Ezakit esan nahi duen, leheno aipatu duen marmokenate izan daiteke? Hombre, izango da katetrofikoa igual. Katetrofikoa. Katetrofikoa da oso komplexua. Daude, produktore primarioak direla fito, direna, fitoplankton direnak. Hoien gainean daude zooplankton. Hemen mongo dut ekologiako klase bat. Eta gero, pizkanaka, arrain txikiak, arrain ertainak, arrain handiak, eta gero, predadoreak. Horregatik pentsatzen galdetzen dula, ez da? Karo, hori da biomagnifikazioaren efektu. Hori galdetuk. Kutsatzaile bat baldin badago, produktore primario batean, eta imaginatu zenbat fito eta zenbat zooplankton jan dezaken arrain batek, kutsadura baldin badago, unidade bat, 1000 fito, 1000 unidade horiek egongo dira arrainean. Eta arraina baldin bada bizi iraupen luzekoa are gehiago. Horregatik adibidez, bizi, atunak eta horrelakoak, izurdeak, bizi iraupen nahiko luzeak ate. Eta horren aldute metatu kutsatzaile pila bere bizitzen zehar. Horregatik atun adibidez, merkurioarekin arazoak eta aurdunentzako gomendagarria. Ezakit hori dan galdera, eta bestela galdetu dezala berriro. Eta beste bate galdetzen du, tortokak gero eta leku hotzagoak, gaztelera esaten du, las tortugas están buscando zonas más frías para la puesta de huevos. La temperatura de incubación de los huevos es muy importante para el sexo de los individuos. En temperaturas más cálidas nacen más hembras que machos. Cierto. Y la especie no sobrevivirá si anida en las mismas zonas que antes. Eta horregatik etorrikote dira. Baina gure gamen dauden dortokak dira juvenilak, ondinoz dira helduak sexualki. Datosona, beren bizitzaren parte batean, eta gero bueltatu behar dira, gune epeletara edo gune beroetara esan dauena. Eta gertatzen zaie hori. Eta temperaturak agintzen du sexuen proporzioa, hori fijo. Hori frogatuta dago. Etxe mikrofonua... Bai, hemen, horrean. Lehen nola komentatu duzun, hormonen kasua eta hori, nola
ja ikusi ez dutela zenbait individuotan afeminazio bat edo. Arrainetan, izurdetan eta ez. Eta bibalbuetan Eta bai, bibalbuetan eta ere. bai. Eta, ikusi ez duten proportzioa, kontsideragarria da pixkat baldintzatzeko edo populazioaren Etorkizuna edo... ekilibrioa. Bai. Osea, horreaino iritsi da, osea... Bai. Claro, ez da berdina kasu bat, bi o hiru aislatu ikustea, ja pixkat baldintzatzera, ja... Bai, hori arrazoi duzu, Osea, horrelako sexuen arteko desoreka bat, horrek erakar dezake populazioaren desagerpena. Ez badaude emeak edo ez daude harrak, akabo. Eta inkluso ikusi da intersexeko animalia direla bisexu edo bigameto aldi berean dituztela beraien gonadatan. Eta askotan hauek dira antzuak, dira esterilak. Ezin dute parte hartu, ezin dute reproduzitu ondo. Gerta daiteke animalien desagerpena? Bai. Hori, bueno, EH1 badaude talde bat baino gehiago, eta bibalbuetan adibidez urte asko daramate, eta bai, kezka hori badago, eta bai ikusten dute, bueno, zakit, eta zueke bai, berez jartzen dian araudiak, adibidez, arazteko justu errekak ateratzen direnean itsasoan, eta Urdaibain eginda hori eta neurketa hori eginda, benetan ikusten da baita ere, bere onera etortzeko gaitasunare badaola, gauzak ondo egite balin badira, eta arauak betetzen badira. Orduan, itsasoan ere azkeneko azterketa egin dutena hemen, ikusi dute, ez direla betetzen arauak, eta... Bueno, hori, zuk jakingo ezu, nire asko zazu, baina hori ere nahiko nuke ez, nahiko presio egiten da legeak betea arazteko. Egin behar esan gehiago. Osa, gauza batzuk hobatu dira, adibidez klorofluorokarbonadoak desagertu dira tributel estainozko pinturak, barkoetan pintatzen zirenak. Debekatuta daudelako, Debekatuta daudelako Europa mailan. Eta DDT ere pestizida bezala debekatuta dago. Ozonosko geruza bereskuratzen ari dela klorofluorokarbonadoak ez daudelako, ez direlako erabiltzen. Horrek esan nahi du, araudia betetzen danean, ondino dago esperantza pitin bat gauzak konpontzeko. Adibidez, plastikoen tratatua, makite eztabaidatzen, kliparena bezala, eta helburuak hor daude, kontua da gero, sinatzera ez direla iristen, ez ba, atzetik industria oso badaolako, aldaketa asko gertatu, baina... Bai. Presioa, kau, nik bete esaten dut hori, izan hori bottom up edo top down, ez? Eta guk genbiar duguna da, betik, gu gizakio bezala, presionatu gure politikariak, presionatu gure legislazioa egiten dutenak. Gu gara erantzuleak. Ezin dugu egon itxoiten, aber goikoek zer esaten diguten. Porque ez gual ez digute esaten inoiz bez. Orduan, guk hartu behar dugu ardura. Guk hartu behar dugu erantzunkizuna plastiko gitxiago erabiltzeko, ez erabiltzeko erabilera bakarreko elementuak, ez erosteko fruta badagoela enbasatuta, fruta bakarra enbasatuta plastikoan. Guk aldugu aldatu gure portaera eta horrekin aldatu, hobatu edo presionatu politikariek edo administrazio publikoek edo dena alakoa. Zaila da, ez dugu egingo zuk eta bio bakarri, baina guztiok elkartzen baldin bagara gian, bai. Dave, aurrea. Sí, Manu, tu mensaje está claro, hay que llamar al 112 y no tocar un pescado. Espero que sí. Pero me llamó mucho la atención tu comentario antes que has dicho sobre la huella humana en el mar, sobre todo las depuradoras. Yo hace un año que he estado visitando la depuradora que tenemos aquí en el barrio de Loyola y los técnicos nos han dicho que el 98% de todas las aguas fecales de una ciudad como San Sebastián que se depura. Sí. Hay un 2% que no lo pueden depurar. Y luego vemos el tratamiento que hacen con todo... Entra la depuradora, cómo llevan a los campos y por ahí.
un 2%, o sea, un 98% depurador, bastante. Me imagino que no en todas las ciudades habrá una depuradora, no en todos los pueblos habrá una depuradora, y eso es lo que realmente nos preocupa, ¿no? Eso por un lado. Y sobre todo el tema de los grandes cruceros, claro, son 4.000 personas, 3.000, 5.000 personas, pero supongo que tendrán sus tanques para guardar todo lo que hacen esta gente, ¿no? No van a tirarlo al mar. Hombre, hace 50 años igual sí, pero ahora no, me imagino. Pero como has dicho que te preocupaba, sí, pues, sí. Lo digo. En relación a tu primer comentario de las depuradoras no son los culpables de que haya contaminación. Quiero decir, pasa que hay limitaciones técnicas de que las depuradoras no pueden limpiar todo lo que les llega. A nivel de fecales, sí, pero también ocurre que los tanques de mareas, que se llaman, los tanques de lluvia, de tormentas, ¿no? Que se llaman. Pero claro, es que si el sistema de captación del agua que llega a la depuradora va por un único circuito. Entonces, si llueve mucha agua, la depuradora en sí misma no puede abarcar todo. Entonces, están haciendo tanques de tormentas para derivar ese agua para poder tratarlo después de que pase la tormenta. Lo ideal que sería que habría un circuito doble. Eso los ingenieros lo saben mejor que yo, pero no lo hay. Entonces, ¿qué ocurre cuando hay fenómenos de tormenta? En Plencia lo hemos ocurrido más de una vez. Galindo también es una pedazo depuradora del copón, pero cuando llega una tormenta bestial no puede. Entonces, hay contaminación de fecales en toda la costa. Gracias a quien sea, dura 2 o 3 días, no dura más. Y está controlado porque las diputaciones toman muestras. Y entonces saben que hay un aumento de fecales y entonces prohíben el baño. Pero las depuradoras no son las culpables. Si habéis entendido eso, no es cierto lo que yo quería transmitir. Bueno, bai, barkatu. Sí, es mucho. Pero ahí, por ejemplo... Baina hori di aguas fekales, baina kontuan eduki behar dezu, baitare, aparte, euria egiten dunean eta kolapsaziaz aparte, beste ur batzuk ere iristen dira, euria asko egiten badu, hirietan esate baterako, asfaltuak berak askatzen duen zikin hori guztia, plastikozko, mikroplastikoak, umeen parkeetan eta jarri dian akoltxatu edanak, hori guztia, hori ez da depuradoratatik pasatzen, hori zuzenean doa, hurbilen daukan errekastora, eta hortik iritsiko da, erreka handiago batera, eta hortik itsasora, eta hori zuzenean doa, Horrez dago depuradorarik ez ezer. Industriak behartuta daude edukitzera, eta ur beltzak daukate beren tratamentua. Baina ur pila bat iristen da kutsatua, kutsadura kimikoa da gehienetan, eta mikroplastikoekin eta bestelako toksiko pila batekin, hemen urbanizatzen aian guztiak ateratzen du hor, baita, arazpilan da hon, bakigu, zer da hon, asko daude, poluituta lehen zeon industria oso gogor horrekin, baita ere... Eta gaude lehenengo munduan. Hori bestea. Hori da beste gauza bat. Hori bestea. Beste herrialde batzuetan dauzkaten sistemak edo ez dauzkate sistemak. Baina, karo, orain Europa edo mendebaldeko herrialdeek nahi dutena da inposatu beraiek guk egin ez duguna. Bat urtetan, ez? Orduan hor dago konfliktoa, ez? Eta guk kanporatzen ditugu ara baita hemengo toksikoak eta zaborrak, Bai. Y lo de los cruceros no lo sé. Yo me da la impresión de que no. Pero lo voy a comprobar, por si acaso. Kaixo, bai, nahi nizun galdetu marrazon ingurun. Tokatzen zaizkizue marrazon lehorreratzek? Bai. Marrazonak. Karo, printzipioz marrazoak ez dira zetazioak. Baina, atenditzen ditugu. Bai, batez ere tintorerak eta marrazo azeria, horrelako gitxi batzuk badaude. Bai. Besterik? Bai. Kaixo, arratzaldeo. Eskerrik asko itzaldiagatik oso polita. Zalantza bat sortu zait, ez? Esan dezu, lehorreratzea daudenean, ezikutu eta bat bi. Oindala urte batzuk, kaso bat egotzen, zarautzen, zere handi bat, eta enkare osan, jende pila bat juntzan, eta ureta guntzian, eta sari bat eman zioen. Zer, gaizki egiteatik, nire garantien. Sari bat zegatik, dinezu? Hori egin zutelako, hori egin zuten,
inzuten hartu, eta jende pile baten artean kriston arriskoak, bolakizu, jote, olatuakin, da, pixatzeunakin da, zegoen kriston txikizio gertatzea, baina jende pile bat jo, danan artean zehatu, eta jo nintzen, eta ez dakit, orduan, kaso hortan... Home, baldin badago norbait laguntzen dula, edo beren iritzi zientifikoa, edo esaten dula, hartu ametik, edo mugitu ametik, edo kontuz amen, agian bai. Osa, baldin badago, ez dakit, monitorizatuta itxasoratzea. Nik bada ez nuke egingo. Osa, oso pelanan adibidez dela urte batzuk bale bat gertatu zen. Eta ni gogo nintzen hor, eta ikusi nituen txakurrak miaskatzen odola hor bertan, eta jendea ateratzen argazkiak balearen gainean. Edo, inkluso baten batek, labana batekin begi bat lapurtu. Ez, nik uste hori gertatu zalaia denbora bada, egila da baita ere orduan hanbarri biltzen zan, voluntarioa zian, oain jasaria ja dao, esan duen bezala, bat plentziatik segituan etortzea, lehengoan ere zarautzen agertu zan beste horrekin, municipalak etorri zian, zintatxoa jarri zuten, eta jendea bazekien bat dira deitu behar zala, eta gainekin baita ez genula ikutu ber, eta ez zer. Aidan nik uste lana... Jendek iten dudana, bolontate honez, hori argi eta garbi, Ez que, hola izan zen, jendia, erten intzitzen joan zatu, ondarretan baldima dao, saietza buskauko zaizkio, eta jendia bero-bero hartu, eta danan artian... Igual txiripaz esan ez gertatu. Porque hau mestiko tonela dako zea, gain olatua jotezunean, harrapatzen joatzean, eta gaina jende atzetik bultzaka, eta atzan bezala, ez da, baina hori izatezu da, askotan adibide batzu de gertatzeienak, eta bueno, askotan dek jakiteko... Pertsonekin ere gertatzen zaigu, borondate honen arekin laguntza jun, eta igual ez duen... Hori datik igual da, gertatzea hori kaso hortan, kanpoen lagabazan, kalteako izango zan, porque hori muitzeko zuek ez dakazuen medio izan, eta muitze janeako ketuizik, zuri nahi tokatzeze, bakize, bertan geldituko zan segurazki. Orduan, esatet, ez dakit. Eta gero beste zalantza txiki bat, batzutan gertatzen dek, bi aldu, uretara, eta bergiro etortzen dira. Ez dakit, burua dakalako zea, edo hiltzea ju nahi du, eta zuek esan duzu analizatzen zuela jakiteko bi aldu behar da, edo ez, edo ze... Jo, arrazoiak izan daitezke hainbat. Edo galdu dula orientazioa, edo batzutan gertatzen da ez da gertatu hemen, lehorreratzen masiboak. Hori da. Lagun batzuk, ari direla lanean Eskozialdean, eta oen dela 2 urte 200 piku. Lehorreratze momentun bertan gertatu ziren. Eta da, hartadia bezala, bat doa eta besteak atzetik. Zein da arrazoia lehenengoak burua, jefea edo dena delakoa edo liderra joatea ara? Jo, badakizu badaola hipotesi bat esaten duela lotuta egon daitekela eguzki zeakin, ekaitzekin. Zea elektromagnetikoan, eragina dauka, horregatik ikusten ditugu, onaino zaila, baina hemen ere ikusi ditugu aurorak ez da. Hori da hipotesitakoa, eta, bastante... Beraik erabiltzen dute, azkenean, orientatzeko elurraren eremu elektromagnetiko. Hori da, eta orduan, horra aldaketak balima daude, gure sistema teknologikoak izorratzen diren bezala, beraien sistema orientatzekoa ere, kaltetzen du, eta... Edo gerta daiteke gaixorik egotea, eta ezin sartu uretan berriro ere. Edo gaixotasunen bat buruan, eta hiltzea nahi dut. Hori zan galdera, esaten leheno esan dek, aztertu bezala itezuela, ez? Hau ja merezi duen bialdu edo ez. Ari gara azten, batzuen gertatzen dela, ez dakiten da ze... Lagun horiek aztertzen dituztela burmuinak eta hori hipotesi hori dako hau. Baina, karo, ikusi behar da, adibidez, Alzheimerren kasu daudela irudi mielinikoak eta metatzen direla periferian, burmuinan eta bar, ia irudi berdinak gertatzen diren izurdetan. Garunetan ere metatzen ote diren horrelako proteina, eraldatuak eta bar. Hemen galdetzen du bat? Ez daki gondino. Igual, hemendik, igual horren urtean bintatzen baldin manote berriro, igual kontatzen dizut.
Guk egingo dugu erreportajia. Guk erreportajia. Hemen galetzen duzu zenbat pertsona zaudeten, ¿cuánto personal está implicado en atender los varamientos? Plentzako iztazioan, badago pertsona bate uneko unean kontratatuta, full time, beste pertsona bat ikaslea badagoela arduraldi erdian gutxi gora bera, eta gero ikasleak, masterreko ikasleak, egon dira hortik ere mugitzen, ikerlariok, baina da, aldugun... Momentuan tokatzen dana, ez da? Dekogu telefono bat, eta telefono horretan, gaude, goi pertsonetako talde bat. Eta, ari gara ere, saiatzen, kontaktatzen hanbarreko aspaldiko sarearekin, eta batzuk inkorporatuta daude gure sarean, laguntzeko ezin bagara gu gerturatu azkar, beraia joateko eta... Eukitzeko behintzat jasota, hor telefono batzuk kontakturako... Baina hori implementatu behar dugu, ez dugu izan denbora nahikorik, implementatzeko horrelako sare bat, bolondresen sare bat, gure kostalde osoan zehar. Gitxienez, gure aldamenean daukagu hori 21 pertsona, 30 pertsona, pres egongo liratekela parte hartzeko eta laguntzeko. Herrietako, kostako herrietako, naturtaldetakoak hanbarren eta... Asko, bai. Asmoa dakago ere, aipatu ditugu hotspotak kostaldean. Bai. Eta asmoa daukagu joateko herri-zerri hitz egiten bertokoekin, udaltzaingoekin edo diputazioko teknikariekin eta azaltzeko eta emoteko protokoloak. Bai, formazio bat edo... Eta inkluso epiak emoteko. Epiak. Bai. Maskara bat musukoa eramatea ezinbestekoa da, batzutan inkluso betarrekoak. Baldin badago animalia eta baldin badago odoletan, hori izan daiteke kaltegarria. Orduan, eramateko eta igual municipalek edo garbiketakoek igual ez dakate material hori. Orduan, gitxinez eskusorroak, betorrekoak eta musukoa eramatea. Seguru badazkela nun baiten, baina ez akordatuko igual eramatea. Baina, eramatea igual kotxean bertan edo, kitz batean edo. Bai. Ez dakit, hori da. Ondo iruditzen bazaizue, hementxe utziko deu. Eskerrik asko zuen arretaren gatik, plazer izugarri izan da, pila bat ikasi deu, eta oraindik gelituko zaigu hemen zera osnartu, ze esan dezu, ez? Batez ere, hau ikusita, esan behar dut, guk hemen zardura daukagu. Eta horrekin, urrengo saioak horrelakoak ere izango dira, konbidatuta zaudete, eta saio honi buruzko gogobetetzen inkesta edo, hemen izango dezu, eta eskertuko dugu betetzia, zuen iritzia jasotzeko eta hobetzeko. Mi esker. Ondo,